Esnatzen garenetik lokartur arte, gure begiek transmititzen digute ikusten ahal guztia, eta elementu bisualen espektro horren barruan dago grafismoa. Izan ere, ikusizko komunikazioa orotarikoa bihurtu da 21. mendean. Grafismoa edo diseinu grafikoa elementu bisualak diseinatzeko eta antolatzeko artea da. Irudiak, testuak, formak eta koloreak adibidez. Eta hau da, mezu bat helarazteko edo emozio bat eragiteko. Grafismoan nahikoa da gure eguneroko ingurunean, logoak, webguneak, aldizkariak, kartelak eta gehiago. Horretan aritzen dira Malmo Estudioko lagunak, Elizondoko bihotzean. Juan Angel eta Maria, bezeroen nahiak eta fantasiak paperean islatzeko asmoz aritzen dira. Koloreak eta tipografiak nola uztartu, tamainua eta testurekin jolastu, produktu bisualean plazaratzeko. Gaur, nola egiten da saioan, diseinu bat eginen dugu. Malmo Estudio dago, Malmo Ilustrazio eta Diseinua. Bi lankide gara, bi sozio, Maria eta ni. Eta, bakoitza pixke bere lanakin, dedikatzen ez nahiago ilustrazio eta diseinura, eta Maria kudeatzen du harremana bezeroekin, komunikazioa, itzulpenak, harremana imprentakin, iten du administraritza, gauzanitz, eta bai saiatzen gara normalean sormen prozesu hasierak hortan, ideiak eta pentsatzen duguleik, bien artean egitea. Beti ez da posible, baina bai saiatzen gara. Ni egon nintzen ikesten Bartzelonan, orain dela urte dexente, eta bueltatu nintzalei pentsatu nuen batut bibide, edo hartu lana, eta bilatu lana ez dakinon, edo bertzenaz sortu enpresa bat. Izan nuen eskerrak familian babesa, eta gero, egon nintzen tartekatzen hoi, eta lana. Oten nintzen musika patzen asteburutan areto batean, eta hola hasi nintzen bertze sozio batekin, egon nintzen 2004tik, eta gero izan nuen urte pare bat bakarrik, bertzitzen batekin, eta Malmo sortzen da 2012. Eta ja hor elkartzen naiz Mariakin, zautze ginen batugu laguna honitz eman komunean, eta normalean segun egunek, baina 7:30, 8:30 tarte hortan, gustatzen zait astea lanean, baina bertze ritmo batean, erantzuten e-mailak, kafeakin, pixket gusten gauzak, eta gero igual zentratu lanean bakarrik. Zenta hemen estudian badu alde positiboa dago langi, baina kalean gaude ordain sartzen da jende honitz, orduan igual orduek dire diferenteak, ez dituzu ongi aprobetxatzen, orduan badugu lan orduiek etxean, eta ja 10:00 tortzen naiz, batzutan manso, idazten dio Marit, 10 naiz berandu, liatu naiz lan batekin, eta hoxen, 10:30 tarte hortan elkartzen gara, eta egunero ezin dugu, saiatzen gara pixket kusitze gauza bat dugun, lehentasunak pixket ordenatu eta kusitze gauzak egin behar diren bai edo bai, zein dauden airean, baina, gero egunak izaten dire pixket, segun nola gaten den, eta batzutan badire urgentziak, edo atzo bezala torri zen bezeroa batzuna gola olako urgentzia bat, sartu hartzela imprentan lantxo bat, berezela bertze pe batean, eta, sin más. Eta bertze egunetan egiten dut lana etxetik, baina, azken aldean tortzen naiz kasi egunero, eta ez bada hemen etxean egiten dut lana, eta gero saiatzen naiz ez ziten, baina gero batut ekstra batzuk normalean etxean bertze ordenadore batekin. Skibidi bab, skibidi bang, mesielek repizin de game, hau txakarrotuta polemika bilatzen beste behin, ma flow txuku train, lehiakite jo chain, ta esan badaukeula txapelduna asmatu zein, Juan is my name, eta ez dut urte gutxi, ez dautu nitun bombotaka jauain ezin ditut utzi, amonak betidanik esan dit galtzagorago jantzita, ordunen itunez ilo, hain ez dauzket zertan jetxi, number one MC, keba... Guk normalean egiten dugune, da zirriborro txiki bet, maketa gise, antolatzeko informazioa. Ez da berdin kamiseta bat, edo kartel bat, edo eskuorri bet, edo ez dakit batzutan inkluso egiten dugu gauz tridimensionalak, edo rotulo bat, edo olako historiak. Orduan, nik ikasi nuen azkenan eskolan egitea beti gauzek eskuz, orduan edo zein, adibidez da kartel baten dako, edo ikurtxo batzuk, logoak, karteltxoak, beti egiten dut zirriborro guztiek, edo adibidez hemen hau da ipuin baten dako eskemak, nola gaten dire horri aldeak, eta edo zin logotxoa edola beti arkatzakin. Adibidez,
etortzen bazaigu, ez dakit, imaginatu inbar dugule kartel bat, ez? Pues orduan, ni badut informazio bat, eta normalean egiten dut da pixket banatu kajekin. Normalean gustatzen zait, pues, buelta bat matea, kususetzen dut interneten informazio horri buruz, pues, orain dela gutxi ez talde baten dako kartel bat, ez? Pues, egon buelta batzuk, pixket ze gauze bat ziren bere iruditegien, eta kusi ginen bazela, agertzen zela galgo bat, zakurre, eta gero kardua. Eta orduan, pues, lotu genituen bi irudiek, eta pues, eixen pentsatu, bueno, pues, behar dut erdien, igual nola dago nor zakurre erdien, eta gero loretsua hor hauan. Eta gero, pues, banuen, kasu hontan, nola kartela ja badu estruktura bat, eta da ostatu baten dako, ja dagola lotue, logoa beti gaten da alde hontan, gero informazioa datakin, eta gero taldearen izena. Eta segun nola, pues, baten naiz enkajatzen informazioa izateko pisuek eta genditzeko dena orekatu. Eta ja daukadalaikola, ja orduan ja pasten naiz bertze fase batera. Edo zirriborroak landu pixket izateko marrezitu, batzutan bilatu argazki referentzia batzuk, iteko montajeak, gero hortik iteko zirriborro landuagoa. Gero gaten dira apunteak, eta honitzen igual, pues, gaten manaiz zerbait iten, pues, igual ondoan patzen du, pues, koloreak, urdine, edo probatu tekstura hau, edo probatu efektuak, edo gaten naiz pixket gehitzen informaziona, edo iten dut bersio diferenteak. Eta ixe, baina bai, errango nuke beti antzeko kuaderno batzuk. Baina bai da azkean modu bet konektatzen mundu realakin. Nago nahiko nekatue mundu digitaletaz eta herramientak daude tresna dire interesgarriek eta koloria sartzeko eta aldaketak iteko da asko zarinago, baina eskertzen dut arkatza hartzea, borragoma eta pues hori nire zirriborro txikiek pentsatu gainera prozesu ira arraspoiet ez da dena, ez? Bauzu paper hor xuri eta pentsatu behar duzu ze sartu eta bai da polite bai. Dut horrelako karpeta hondi bet vintage hola lantzarrekin eta hoixen, eta bai hemen daude lantxo batzuk, batzuk akituek, baina bueno, pues beti iten ziren olako marrazkiek, izan dire garaiak, batzutan egiten nuen tintakin, bertze batzu, tintarrien erratu olako pintzel bat pentel deitzen zirela, bazona aukera teksturak emateko, pues kusten dire zuzenketak xuriekin, tipexakin, tipex edo poska xuriekin, edo hola. Eta beti, hola, pues hemen kusten den bezala, lehenbiziko zirriborroa, honetan markatzen dituen kolore hauekin, gorri eta urdine, hau egiten dugu, bueno, hau da nik hartu nuen ohitura eskolatik, zenta, bueno, da komik eskola joso Bartzelonan, eta erabiltzen da honitzetan hau gero eskaneatzeko momentuen dela errexago gero kentzeko eta bikapa edo patzen duzuleik grisaran eriben piniten zait eroso hola abozetatzea eta itea zirriburroak eta gero tinta sartzea gainera errexago da desberdintzeko. Kasu honetan gero inuen bertze kapa batean, argi kaja batekin, hola badulako kaja bat argikin eta lehenagoko teknikak, ez? Eta, bueno, zen single bat egin nuena latxintxeta zaren dako. Eta hoxe, baina, bueno, pues, hau adibidez, joala jo kontrolatzen zuen besta bat, kiriko eta besta, bueno, eta antolatzen dute orain bertze formato batekin, baina, pues, sagar bat lehartzen, gero bertze osto tropikal batzuk kontzertu baten dako, intzena Iruñan, baina, bueno, ikusten duzun bezala denak eskuz, denak tintan, gainera leheno haunitzetan egiten ginuna zen haundiago marraztu, gero eskaneatzeko momentuen txikitzeko, galtzeko, detaileak eta akatsak zuzentzeko pixket, da hori. Bai, bueno, hau errango nuen dela ja obra, da lanak itue, kasu honetan. Normalean egiten duena da, egiten dut hola, edo igual kolore frogan bat zirriborroan. Baina normalean ja garaia honetan, iten nuen zuzenean koloriak digitalean. Iten nuen hau eskaneatu, behar bazen vektorizatu, bihurtu vektoriak, eta eixen posaiez kasu honetan. Hau izango zen zirriborro simple bat, gero zirriborro handiago ja detaile gehiagokin, eta ja marrazki definitiboa. Eta hau eskaneatzen nuen, eta iten nuen ja kolorea modu digitalean eta teksturak. Gaur egun, iten badut edo zein marrazkia, hau da kartel bat inginiola jaintzi artei, pues jo, ikusten duzu, iten duzu arkatzekin edo zein trazua eta trazo guziek gelditzen dire ja tinta, ez dago fondoik.
Orduan da arras-erreixa, dozin aldaketa, koloreak, eta gainera, nola, egiarteko egiten duzu lan arkatzakin, osea, da eskuzitea. Igual, gauza da, dela arkatz digital bat, emateatzen aukera aldatzeko historiak. Behar nahi badut kolore modu digitalean, osea, modu simple baten, argi badut, egiten duzu zenean hemen. Kasu honetan, kasi kartelarrango ginuen dagoela kasiak itue, bertze kasu batzuetan adibidez, errandugu dela gehiago kartun edola, akitzen dut koloreak hemen. Baina badire kasuak ere bai, sartu behar badut igual tekstu gehiago, edo nahi dut kolore planoago gelditzea, ja zuzenean hartzen dut marrazkia, esportatzen dut ordenadorera, eta ja akitzen dut hor. Atrako bat, hilketa terrorista, denak, paperetan daude, zu, atrapatu arte, burgez, madarikatua, ez duzu inoiz, ezer ulertuko, zuretzat, kalean gertatzen dena, beti besten arazoak dira. Orain, sin más, erabiltzen dut daukadan zenta batzutan bai egiten dugulakoak, plugin edo plantilla bat lortzeko zarata eta gelditzea zikinago. Orduan, pikularin aholkuekin taola, sartzen diot tridimensionalidadea eta filtronekin lortzen dut ere bai gelditzea letrak zikinagoak. Orduan, honekin lortzen dut gelditzea ez hain garbie, kasu hontan, eta ematen dio nire ustez bertze xarma bat kartelai. Orduan, lortzen dugu lehia pieza, ja pastin gara berriz ere programontara, ja baginuen kokatue letrak bere lekuen, eta justo moztu diot puske bat begarri ezkusteko, orain kusko da. Aldatu behar dio kolorea, batut hor justo markatu ezte kolorea diren. Hau egiten dugu txokotu ostatu gendako, eta hilabetero bat dugu kolore batzuk markatuek. Orduan ja arroxa eta berdea zeuden markatuek. Orduan moztu dio puske hori ikusteko begarri, eta integratzeko gustatzen zait, honetan integratzea eta gelditzea betatxuet, eta hemen bai uzten dugu gainetik, baina ja letra badu bertze, eta badu bertze xarma bat. Eta gero, nola kontraste da sobera, kasu hontan, ja banuen lehenagotik pintetue, sartzen diot tono ilunago bat iluntzeko eta horrela begiek ere hartzen dute bertze indar bat. Eta ematen diogu ere bai lehentasuna kartuai. Bale, egin behar dut, hau aldatu kolorea ere bai, guzteko arroxa, gero zakurre, zagona iluntzeko lortzeko izate bertze hoi, bertze xarma bat begiek eta hartzeko bertze indar bat loreak ere bai. Hemen nahi naiz bakarrik kolorea sartzen loreei, baina nahiko modu suelto batean hola eta jauniz gabe. Eta normalean hau pintatze dut igual errexago hoi, baina kasu honetan inuen hola izateko kontrolatzeko, nolazekin nola nahi dituen koloreak kasu honetan ez duen antolatu, inuen ordenadorean. Normalean kartzen duen pintete zuzenean iPadetik. Baduzu bi aukera edo izan lehenago, oizen nire ideia, izan lehenago ja perfilatu eta berez hola zagon, xuri egin orduan naizta atra, gero teorian zuzaude hemen, badut espazio perfilatu eta fijatzen bazara hemen atra da pixket. Orduan teorian sartzen naiz hemen, teorian galditzen da perfecto. Ja desagertzen da denoz eta lehenagotik banuen ineia xuriekin lana eta dena perfilatue utzi txukon. Orduan, orain naizta pintatu edo atra pixket, gelditzen da barnean, horregatik da asko zerrexago. Egiten duzu lehenbiziko lan hoi, baina gero jolasten alduzu nahasi gehiago bebi koloreak, orduan gelditzea transizio goxoago edo goxoago bat. Eta hoixen, orduan ja, izango ginuen kartela ine. Kasu honetan erreixa da, eta parte hau ja egoten da kartela guztietan da iguala, eta gero bertzen da, ez dugu erakutsi baina izango ziren da. Aldatzea zenbaki egun eta hola. Baina izango zen. Eta lehen nola ikusi dugu ipuingarri izango den hoi,
Pues hau da, erten alda marrazki originala, gero pues tokatzen dena, ez, beti azkenan batu behar diren logotxoak, eta izenburu, hau zen kartel orokorra, baina gero gaten zen bertze kartel bat informazioarekin. Ordan ja banuen buruen pentsatu, nola piletu behar ziren tipografiak, errexago irakurtzeko, lehenbiziko zen gehiago, bueno, pues deigarri izatea, baina eskatzea nire gustatzen zidea unitetan diseinu eta lako gauzen, esfortzu minimo bat, ez? Dena ez izatea hain errexa. Eta orduan hemen ja, pues, informazioa egunak eta hola. Eta gero, bueno, pues ja, sare sozialetako, pues ja, aplikazioak egunka, egunero ze izan behar den, ja, argazkitxo txiki batekin, eta gero bazen, bada bertze programazioa dela eskolei bideratu, bueno, pues, estetika antzeko batean, baina bertze kolore batekin. Kasu honetan, zen argazki bet dikatra nuena Mexikon, San Miguel de Allenden, merkatu batean, eta foren dela pile bat, zen argazki bat baniola kriston kariñoa. Eta espalditik nahi nuen bihurtu ilustrazio bat. Dozin zerbait, egin nuen saiakera bat, lehiaketa baten dak, bertze garai batean, ja orain ez ditu sinistu holako mierretan, zaizki gustatzen. Eta orduan, bueno, nituen referentzia batzuk bezeroak bidaliak, berak nahi zituen kolorea gatea pixete mendik, eta ultraviolet deitzen da diska, eta, bueno, ereduak ziren hauek. Orduan, nuen argazki horrekin iruna zen jolastu Photoshopekin lortzeko koloreak, baina gero ja nigaten naiz zuzentzen eta gehitzen elementuak. Eta hortik, ja gero, maten dio bertze borobiltzen dut, eta argazio maten hau referentzia bat, baina gero gaten naiz. Ja banuen lehenagotik pentsatu, puske batzuk hartuek, egiten altzirena singleak. Ordan gusten baduzu parte hau dago hauine, baina banuen gainetik puñales. Bertze puske hau izango zen hemengoa, ordena modu bat optimizatzeko iteko singleak eta portada dena batean. Gaina singleak atratzen dire modu digitalean, eta bertzeak atratzen dire atrabartzen viniloan, gero gusko dugu. Eta orduan kalidadetik matzetan aukera horieteko, ez? Jolasten base batekin, iteko material daño gehiago. Baina gero ere bai, karo, kasu honetan inbar duzu ere bai kontrazala, ordan erten atzun, ez? Errexago da duzulei fondo transparente, zentazuzu jagarbitu beharri gainera. Kasu honetan nahi nuen ere bai brillo batzu patu eta hola. Eta hauek nahiz eta hemen egon osoak, nola banuen jaburuen izan bartziren elemento, hemen guztian puske bat, baina banekin gibelean ganbarzirela osoak, jamarraztu dituen osoak. Gero hemen sartzeko bakarrik puskean. Saiatzen naiz beti antolatzen lana optimizatzeko, gero egiten du kriston kagada, eta batzutan zero rentablea, baina tarteka, lortzen dut optimizatzea eta dena gatea. Eta hori, gaten zara bersio diferentea garatzen, eta gero llegatzen zara diseinu definitiboa, ja enkajatzen duzu plantillan dela importante, jakitea tamaina realeak, nola moztu behar den, nondik ze informazio aldu behar duzun, usten bauzu zerbait izkinean, ez zate beldurrak, moztu behar da hortik, eta desagertu behar da. Orduan, pixketola. Eta ero gustatzen zait, batzutan kursi nola gelitu behar den, simulatu, eta hola. Adibidez, ingenion ilustrazio bat olaia intziartei, bere kamiseta baten dako, hau dago dena koloreta dena iPadekin. Bilatzen nuen ere bai, ez, izatea banuen referentzia bat estatu batena, baina bilatzen nuen gelditzea trazo arras kustea, ez, izatea organiko eta kustea zikine bezala. Bertze kasu honetan, gaten dela bertze teknika batekin, diseinua da tinta bakarrean, orduan prestatzen da bertze modu batean. Eta kasu honetan egiten da serigrafian. Baduzu kolore bakarra, kolore bakoitza da pantalla bat edo egiten da separatuek, eta tekstura eta nola bidatzen duzun lan azkenan da modu diferentea, eta hori ere da importante jakitea nola izan behar da produktua edo ez da berdin imprimatzea poster bat, kamiseta bat, eskurri bet edo rotulo bat, bakoitza badu bere batzuk beste bat masuz horren atzetik beste sei. Zure kamerino kanpon jartzeu bukak estei, Juana play, eta inok ez die kaso ikiten zure negarrei. Kleenex pakete bat eskatu berri txarrakei, mayday, gileien bat egin dei. Remix batzuk atea ez baukezu nobedadei, bestela ez da ota Durangoa juteik. You take what you want, or you want what you take. Estena honek hemen barrun estetako mine jartzeik. Euskera zindana ez da ota kritikatzeik. Taolagoaz, kalea darra joaz, ezer ez eta itu kontratua firmatu zungiz
zajo asmoa. Bueno, eta hoxen, hau izango zen ja vinilo bere formato regalan, eta ja produktu bat, benetako gaintxal bat, egiteko izan da keston suertea Josu Solo Jonsekin lan egitea, Atraberrie, eta, bueno, pues, ja bere, honek badu bere xarma, ez, jakusten duzule egin duzun guzioi mundu magiko, fantasioso hortan digitala, pues, jakustea reala, ez, gainera nire guztatzen gauza tangibilek izatea, eta pues, musika modu hontan posiblea da aitzea, beti zin da, eta gehienetan tokatzen da plataformetatik aitzea, baina bueno, egiazteko badu bere xarma. Eta hoxen, azkenean, bueno, pues, hasieratik bai galdetzen dugu ongi ze nola egin behar den, aber izan behar den, pues, egoten garelei kontaktuak taldekin egin behar den CD-a edo viniloa, biek, zintak orain ez dugu suertek izan, ez dugu maketatu, baina orain badire ere bai batzu direnak itzen zintak, eta gero, pues, lehen aipatu ginuena, ez? Ez da berdin single bat gamar dela digitalean, hor da hartzen dugu iruditxo bat pike, zintak gero ematen du aukera guantatzen du kalidade aldetik hoi, edo ja enprimatzea ontako ja badu behar du bertze kalidade bat. Baina adibidez, kasu hauetan, kamiseten data, bai da diferentez, dago entregatzen dugu bezeroai, ja emaitza finala eta ja kamiseta bera, fizikoa. Hor bat dugu gure proveedore aurantzaia eta hola, eta hoxen, eta kasu honetan, adibidez, erten genuen ez da serigrafia, orduan, kasu honetan, inkluso vektorizatu ginen diseinua gelditzeko alik eta garbiena, vektoreak azkenean linea horiekin gelditzen da arras garbie, eta hoxen, eta bueno, gelditu ginen kontenei arteko emaitzarekin. Baina ez du jakusteko, erten genuen ez, kamiseta honekin, olaian kamisetakin adibidez, kasu honetan da impresio direkta, hau da etxeko impresora bat bezala, baina haundi eta sartzen da kamiseta zuzenean. Orduan tekstura ez du jakostekoi, baina mateatzo aukera gelditzeko zirriborrota eta guzioieko, segurazki hau patue beltza batean beharko zuen base xuribet eta somatuko zuen zerbait. Orduan batzutan ere egokitu behar duzu diseinu edo jakin nola imprimatu behar den iteko. Hone baduena, bertze xarma bat, bertze tekstura bat, baina olako diseinon bat adibidez ezingo zen imprimatu modutan. Orduan bai, hasieratik bai izan behar duzu argi zer nahi duzun, edo bezero zer nahi duen, zauntu ere bai pixket limiteak eta disfrutatzea, izan dako da, azkenean, inbiar da eta ez dago bertzen. Nire gozatzen du pile bat urteren den kintobesta egiten direlaik, zenta gartzen dire urterakoitzako kartela bat. Eta orduan ikusten da, pertsonalei diferenteak. Batzu guztien zaiena Word Art, sartu dena, ikurtxoak internetetik, mile irudie, eta hartzeatzu super basikoak, urtea, epea eta fiantza, ez? Eta dago guaiz, eta da modu bet, aztertzeko edo ikusteko pertsonalei diferenteak. Nik gozatzen du, zenta da, momentu bakarra jende hurbiltzen dela, azkenean artera edo sormenara edo diseinu grafikora. Orduan, diretzei superinteresgarri, gaina nik indut kursua jenden dako, erakuste gaztetxean edo mengo amezti elkartean, jendea, erakusten minimo batzuk, nola kudeatu artxiboak, formatuak, pixket konposizio aldetik nola egin gauzekola gelditzeko txupunta horrekatuek, baina bai, uste dut dela zerbait elkarbanatzeko eta niretako grafismo izan behar da denena. Eta dena gustatu batziko zergatik ez, salseatu, probatu, eta gero kusia honitz. Egiten dena da honitz begiretzen igualtzait kalian, liburuetan edo interneten. Orduan, sin más, bizi garen gara hauetan azkenean dena egiten dela arrasa budo, eta nahi dugune direla produktuak eta bi kliketan lortzea dena, gu saltzen dugune da kontrakoa. Gauzak mimo zitea, ritmo goxo batean batzutan posible bada, eta lehenago kozinatzen zen bezala, suakin eta ez dena hoi espresekin superagudo edo isen. Eta ez dago hoi espresen kontra, baina erreetu uste dut ulertzen dela kontzeptua. Elikagaiak lehenago aukeratzen ziren bezala, ere bai, pinturak, tintak, koloreak modu goxoan eta ongi. Ez dut inoiz ukatuko
jarri nauena. Diseinu bat, zerotik bukaerara, ahozko ideiatik paperezko produkturaino. Hauxe da grafismoaren magia, mimoz arduratzen denean. Hain gerutzan nindu